hitzaldiaren hasieran egin ditute baieztapen batzuk agian eztabaidagarriak izan daitezkenak, esan dut hiztunek hizkuntzarekin daukaten harremana ez dela berehalakoa izaten edo naturala izaten, baizik eta aintzat hartu behar dela kulturgileek hizkuntzari buruz sortzen dituzten irudikapenek eta nolako eragina izaten duten harreman horretan, ez? Hor bitartekaritza lan bat egoten da kulturgileen aldetik eta orduan lan hori kontuan hartu beharko litzatekela, ez? Eta bestalde esan dut kulturgileek hizkuntza korpusa eta aldatzeko saioak ere egiten dituztela, eta orduan saio horiek ere kontuan hartu beharko liratekela. Hitz batean kulturgileek hizkuntzaren inguruan egiten duten lan intelektuala ere kontuan hartu beharko litzatekela, hizkuntza komunitate batean azterketak egiten direnean, ez? Hizkuntza komunitate baten praktika linguistikoak edo aztertzeko orduan. Kokatzen gara euskal musika eta dantzaren paradigma berri batean, ez? Eta paradigma horretan egin batean balorearen aldaketa bat suposatzen du, ezta? Paradigma da nun ematen dugun garrantzia ondarea, tradizioari eta gutxiago agian ere bertan dagoen nortasuna eta kultur irudikariaren asmoak, ezta? Nire ustez bentsat paradigma hori aldatu behar da eta baloren aldaketa bat suposatuko duela baita ere momentu batean Euskal Herriko musika eta dantzaren inguruan gabiltzanok gehiago eman behar duguna da bertako eron herriko tradizioari baino herrikoaren kultur irudikearen eta nortasunaren identifikazio horretan eta identitate horretan agertzen den ardatza nagusia eta ez tradizioa errepikapenaren transmisio horretan. Oinarria da ikerketa lana dela, tesi doktoralak egiterakoan abiatu ginen honetan, eta gure lana da Euskal Herria, Euskaldunok, eta gure izaera, gure hizkuntza, gu bizigaren lurraldea, eta gu zelan bizigaren gure garapen ekonomiko-soziala, hori zelan islatzen den testu liburuetan. Hau da, zer ikasten den Euskal Herriko eskoletan gure buruaren inguruan. Eta, horretaz, aztertu dugu 5. mailarako argitaratu den guztia euskeraz, 20. mende osoan eta heldu gara 2006. urtera arte. 4 BP mugatu ditugu, egoera sozial, ekonomiko eta hezkuntza lege berriak edo legeak argitaratu diren legeak oinarri hartuta, eta hortaz gero egin dugu sailkapen bat, eta aztertu ditugu 98 testu liburu. Gehienak euskeraz. Gure interesekoa dalako euskeraz zer ikasten dugun Euskal Herriari buruz, baina gero konparaketak egiteko eta aztertu ditugu gaztelaniaz argitaratu diren batzuk eta baita frantsesez argitaratu diren batzuk bai. Eta horretaz, esan duguna da, testo Euskal Herria izenez agertzen dela, baina izanez saiestu egiten dela. Gure euskal kultura modu folklorikoan agertzen dela, eta oso modu laburrean, maiztasun gutxikoa dela eduki hori testu liburuetan. Euskal Herriko mapak bere gero eta gutxiago agertzen direla, eta gailendu dela eredu autonomikoa. Eta iparraldean eredu estatala dela nagusi. Hortik gora, beharko genituzkela beste neurri batzuk irakaskuntzan eta guk uste dugula gure izaera soziokulturala agertzea ezinbestekoa dela eta banatu egin behar direla izaera soziokultural hori egoera politiko horrengandik. Hau da, egoera politikoa edo banaketa politikoa bai maparena, lurraldearena, hizkuntzarena edo beste hori bigarren kontuko zera direla eta oinarri itzat hartu beharko litzatekeela Euskal Herria.